Grebaren lehenengo orduak oso lasaiak izan dira Portugalen. CGTP sindikatuaren esanetan, bete egin dira gutxieneko zerbitzuak, esaterako zerbitzu publikoan, garraioan eta postan. Eta zenbait sektoretan, portu eta trenetan adibidez, erabateko jarraipena izan du mobilizazio deialdiak gauerditik. Lisboa erdigunean jendeak luze itxaron behar izan du tranbia hartzeko, eta erabiltzaileek pilatu egiten dira besteak beste autobusa hartzeko. Informazio piketeak nonahi daude. Precarios Inflexibles elkartekoak esaterako, Portugaleko gizon aberatsenaren supermerkatuetako batean sartu eta langileei gogorarazi diete gaur protesta eguna dela eta greba egiteko eskubidea dutela. Gobernu erabaki zaldatzera behartu dugu zenbaitetan eta horrela jarraitu behar dugu. Austeridaden neurriak gelditu behar dituzte portugez guztiak kondenatuta gaude eta. Manifestazioak arratsaldean izango dira, baina dagoeneko balorazio positiboa egin dute sindikatu eta elkarte ezberdinek greba orokorraren lehenengo orduei dagokionez. Gaurko protesta zehatza parlamentuen eztabaidatzen ari diren 2013ko aurrekontuen kontrakoa da, baina eskakizun orokorragoa eta garrantzitsua goa ere egiten ari dira gaur portugesak gobernuari, gobernu kontserbadoreari eskatzen diote troikarekin sinatutako ordainketa plana apurtu dezan. Lisboako dendetan jarraipena oso ezberdina izaten ari da, nazioarteko frankiziak direnak zabalik daude orokorrean eta itxita berriz jabe portugesak dituzten denda eta lokal txikiak. Sindikatu nagusiaren esanetan arratsaldean ikusiko da berriro zein den portugesek kalean duten indarra. Grebaren ondorioz, 100 pasaiari geltokitan geratu dira, Belgikatik, Frantzia, Britania Handia, Alemania eta Holandara doazen, abiadura handiko trenak ez dira irten Bruselako geltokitatik. Futbolzale hauek ere garraiorik gabe geratu dira. Bagenekien greba zegoela Luxemburgora goaz partidu ikustera. Londresen hartu genuen BART trena eta oraindik Bruselan gaude. Londres, Frankfurt eta beste aeroporto nagusitan ere Europa hegoaldera doazen dozenaka hegaldi bertan bera geratu dira. Parisen ondoren gorduetan protesta manifestaldi bat deitu dute sindikatu nagusiek gastu murrizketa politikaren aurka. Gobernu sozialistak aurrekontuetan 20.000 milioi € murriztuko ditu. Jean-Marc Ayrault, lehen ministroaren arabera, Europan zehar gobernuek erronka handia dute zor erraldoiak murrizteko eta aldi berean babes soziala mantendu. Italian erreformen aukako manifestazioekin batera ikasleek unibertsitateko matrikularen garestitzearen aurkako protesta ere ari dira egiten Torino, Milan eta Erroman. Manifestazioak tentzio giroan ari dira egiten. Grezian gaurko huelga 3 ordukoa da. Horrekin batera epaileak eta abokatuak astebeteko grebari dira egiten. Dozena erdi egoitza publiko ere okupatuak izan dira, 25.000 funtzionario kaleratzeko planen aurka protestatzeko.